No ha sido una legislatura nada fácil, nos ha cruzado, nos ha atravesado una pandemia. Sin embargo, podemos decir sin complacencia, pero con orgullo, que hemos cumplido con la mayoría de los compromisos adquiridos con la ciudadanía y podemos decir que también esta legislatura hemos contribuido a mejorar nuestro municipio, porque es mucho lo que hemos sido capaces de hacer juntos y juntas. Pero es más lo que nos queda por aportar. Gaur el río Beágara. Eta hiru agintaldi hauetan osatu dugun bide ederrean gauza asko erakutsi dugu. Erakutsi ditugu zeintzuk diren gure lehentasunak, erakutsi dugu zein den gure hiri eredua, erakutsi dugu parean jartzen zaizkigun erronkei erantzuteko gaitasuna dugula eta erakutsi dugu zein den gobernatzeko dugun modua. Herritarrek dagoeneko badakizue, badakite zertarako gaigaren batez ere badakite zenbat dugun emateko. Asko egin dugulako elkarrekin, baina are gehiago dugulako emateko. Eta jarraituko dugu, pertsonak erdigunean jarriz, komunitate bakarra eta kohesionatua izan gaitezen zubiak josiz. Erritarren neurrira antolatutako herria, udalerria eraikitzen.